Google aurkezpenekin hasiko gara lan egiten. Lan egin baduzue PowerPointekin edo oso antzekoa izango da, eta aurkezpenak berdinak dira, gutxi gora bera. Hasiko gara aurkezpenak barruan, Drive barruan eta aurkezpenak barruan, berri bat sortzen. Orduan, hor gaudenean, bai berria botoia erabiliz, edo bai eskuineko botoia edo zin puntutan erabiliz, egingo dugu Google aurkezpenak. Berria Google aurkezpenak. Hasi bezain laster, agertzen zaigu PowerPointeko antzeko menua da baitare, hemen agertuko dira diapositibak, diapositiba bakotxean agertuko da testua, irudiak eta barrekoak jartzeko, eta hemen eskuinean badaukagu pizka bat gai batzuk formatua emateko aurkezpen hori. Aukeratu aldugu gai bat eta gai hori erabiliz. Interneten badago gai pilo bat, baita ere deskargatzeko, utziko dizu etorti lotura bat, edo erabili aldugu nahi dugun irudia momentu batean, hor bertan erabiltzeko gai moduan. Behin aukeratuta gaia, hasiko gara txertatzen elementu guztiak. Hasteko hemen beti agertzen dira bi testu, testuak badakizue mugitu aldirela, onditu, txikitu eta bar, hori beste aplikazioetan bezala egin daiteke, eta orduan hemen bertan idatzi dugu testua, edo bat nahi ez badugu, sakatu eta suprimir tekla sakatuz kendu edo. Behin testua izan da edo, formatua eman aldiogu beti bezala eta programa guztietan dauden tresnekin, letra mota, tamaina, negrita eta bar, hori ikusita daukagu beste aplikazio batzuetan, eta hori bai, mugitu edo txikitotan ditu. Hortik aurrera ikusiko dugu zenbat gauza txertatu aldiren. Joango gara txertatzen banan-banan, eta lehenengoa da irudia. Irudia txertatu aldugu, askotan ikusi dugu baitare, kargatu ordenagailutik, bilatu sarean, Drivetik zuzen, argazkiak, hori da Google argazkien zure txokoan edo, URL-aren arabera, bilatzen badugu irudi bat interneten, edo kameratik zuzen baitare. Kameratik ere zuzen txertatu aldugu. Bilatzen badugu adibidez Driven agertuko zaigu betiko menua. Eta betiko menuan, hor bertan zabalduko da gure Drive, hemen agertuko dira azkenak, Drivera igo ditugun azkenak, baina mugitu gara nire unitatetik eta bilatu hor daukagun argazki bat. Adibidez, jarriko dugu hau, klik bikotxa, eta behin txertatuta, berdin. Mugitu, onditu, txikitu, nahi duguna egin aldugu. Jarrituko dugu testo kuadroa. Testo kuadroa da, badaukagu bat eginda, baina beste bat jarri nahi badugu, klik egin, zabaldu eta barruan idatzi. Besterik ez dauka. Gero formatua eta bareman. Noski, beti formatua emateko aukeratuta egon behar da testu hori. Eta testu zati bat aukeratu nahi badugu, zaguarekin klik egin eta arrastratuz, hartuko dugu zati bat, zati hori bakarrik moldatzeko. Jarrituko dugu txertatzen eta audio bat zertatu aldugu, txiko dugu pizka bat, gero jartzeko. Bideoan, badaukagu, baditu aukera batzuk. YouTubeen bilatu zuzen, sakatzen badugu bilatzeko, eta jartzen badugu adibidez, Barakaldori buruzko bideo batzuk agertuko dira, eta egin behar dugun gauza bakarra da, nahi duguna aukeratu, eta hautatu. URL-aren arabera, berdin, sakatuko dugu, hemen itxatzi URL-a, eta jazta. Eta Google Drivetik, Google Driven ditugun bideoak agertuko dira, eta berdin, hortik bertatik, aukeratu dugu bideo bat, eta txertatu barruan. Berdin, bideoarekin, tamaina moldatu aldugu, edo nahi ditugun aldaketak, eta formatua eman aldiogu. Jarraituko dugu, hurrengoa da forma. Formetan, badaukagu forma pilo bat, forma laukiak eta barrekoak, geziak, bidatxe markak eta ekuazioak. Matematika ikurrak edo. Forma bat sakatzen badugu adibidez eta
jartzen badugu, hemen bertan, baitare bideoetan eta besteetan, hemen bertan badaukagu aukera handitzeko eta txikitzeko beti bezala, baina biratzeko baitare. Jartzen bagara puntu horretan, goiko puntuan, biratu aldugu eta jarri nahi dugun moduan. Ondoa ere aldatu aldugu, hemen badaukagu forma aukerak, tamaina eta biraketa, biratu aldugu nahi dugun moduan, hemendik oso zehatz, kokapena, non egongo den kokapena, kokatuta, koordenadak ematen jarri aldugu, baina normalena kokapena da, eskuz egitea, eta hobeto. Testu doikuntza, nola gertuko den testua hor barruan, itzal paraleloa, nahi badugu itzal bat atzetik, eta eman handiogu kolore bat itzalari, eta gardentasuna, angelua, aukeratu dugu. Eta isla, gardentasuna berdin, distantzia eta bar. Isla bitu, nola gertzen den, izpiluan bezala, islatuta edo. Distantzia eman aldiogu, kentzen badiogu distantzia, edo tamaina, desagertu egingo da. Orduan, irudiekin baitare, jolastu aldugu edo formekin nahi dugu moduan. Taula bat txertatzen badugu, antzeko egin dugu beste aplikazio batzuetan, hartuko ditugu zenbat lerro eta zenbat zutabe, eta hor bertan, joan algara, idazten, edo momentu batean baitare, hor bertan txertatzen irudiak. Egingo dugu beste diapositaba berri bat, ez nahazteko hainbeste gauza hor barruan, eta egiteko eskuineko botoia diapositiba baten gainean, eta diapositiba berria. Hemen berdin, enduko ditugu agertzen diren bi elementuak, hobeto lan egiteko, eta txertatu diagrama, berdin, kalkulo horrietan eta horrelakoetan egin dugu moduan, barra diagrama, zutabe diagrama edo lineala edo zirkulara, edo kalkulo horriak zerbitzutik. Berdin egin genuen, docs edo dokumentua ikusi genituenean. Diagrama txertatzen badugu, hau ja ezagutzen dugu diagrama, eta badakigu moldatu alditu dugula nahi dugun moduan, editatzen. Kenduko dugu, eta lerroak txertatzen baditugu, baditugu lerroak, geziak eta barrekoak, burupak eta nahi ditugun forma batzuk, eta hemen falta zaigu, gorart eta diagrama. Gorart sakatzen badugu, badakizu letra bereziak direla, letra horiek ondo daude, hori, izenburua jartzeko eta horrelakoak, berdin, jolastu aldugu berarekin tamaina moldatzen, kolorea ematen, eta hemendik begiratzen baduzue, esango dira beste aukera batzuk izango dituzue. Letra mota eta bar. Izenburuak egiteko aukera ona izan daiteke. Eta azkenengoa txertatzen badugu diagrama bat, hemen baditugu diagrama mota batzuk eginda, eta, kenduko dugu hau, espazioa esateko, eta diagrama mota hauek erabiliz, jarri aldugu mota bat, eta hemen bertan aldatu alditugu, testuak, zabatu edo gehitu beste batzuk, eta orduan diagrama gure erara moldatu aldugu, eta nahi dugu moduan, edo egin. Hemen biratu dut, txartu gelditzen da, desegingo dut. Txertatu menuan, orduan agertzen diren gauza guztiak, aprobetxagarriak, baina ja nahiko ezagunak baita ere, gorantzekoak dira guztiak, eta aurrera egingo dugu beste gauza berri batzuk ikusten.